Gaur, Nafarroako erreskate zakurrak hondakinetan arituko dira. Gabino eta Tare hasteko irrikitan daude, naiz eta badakiten lana gogorra izango dela. Xondo, Tare. Hasiko gara. Gaur sartuko ditugu hondakinetan. Asmoa da, soilik... Badauka atxasal bat apurtuta. Ez dakit nola ibiliko den. Odola dauka eta... Guztiz apurtuta, joan zaio. Bai, joan zaio, atxasal osoa. Ez dakit nola ibiliko den. Bueno, egingo dugu probatu, eta ongi erantzuten badu, pues ongi erantzuten. Vale. Oinazea da zerbait ere aguantatzen jakin behar dutena. Ez gara pasatuko, kume bada. Baina ikusten balin badugu ongi erantzuten duela, egingo dugu aurrera berarekin. Pues orduan, aurkituko dugu orain leku bat, bereziki ongi, bereziki txumoa, eta egingo dugu. Bale, Rafa, guazen. Venga. Ia! Adibidez leku hau, nahiko ezatsegina da. Egin behar dute gora bera, ni jarriko naiz hemen, eta mordedorea mugituko dut, tapa, animalia behartzeko igotzen. Ados? Zaila da hondakinetan ibiltzea, baina salbamendu kasu errealetan aurkituko dituzten baldintzetara ohitzen ikasi behar dute. Nuarri pixka bat kostatu zaio hortzetako hartzea. Zer moduz egingo ote dutarek? Gabino, prestatu, Harrapatu. Venga, suelta. Harrapatu! Xondo! Jode. Xondo! Ongi. Deitu? Ona, Tare! Oso ondo, Tare! Harrigarria izan da. Segundu batean harrapatu duzu. Venga, heldu animaliari. Da hostia, nola sartu den. Egia esan ez duen espero horrelako sarrerarik. Venga. Erreskate taldeko kumeek ariketekin jarraitzen dute hondakinen artean. Venga, vamos Tarerekin. Vale? Iepala! Harrapatu! Xondo, Tare! Ona! Ona, Tare! Ona! Xondo! Zuarekin oso ongi. Zuarekin pixka bat gaizki. Eskombroarekin pixka gaizki, eskombroarekin ongi. Txakur guztiek dute beti zerbait. Hori normala da. Bueno, goen kontua da, ohitu behar dugula. Tare primeran aritu da hondakinetan, baina kumeak utzi eta txakurrelduek biktimak hondakinetan nola bilatzen dituzten ikusiko dugu. Venga, egingo dugu hemen sartu, bale? Venga, a ver. Erreskate taldeko txakurrek egoera latzetara ohitzeko premia dute. Ez beharrak gertatzen direnean, biktimak edonon egon baitaitezke. Bueno, listo? Ongi? Vale. Bueno, pues hemen duzu Stalingrado. Honi, Stalingrado dutzen dio guztua, lertuta dagoela. Bueno, ambiente hau izaten da hondakinen, ezta? Printzipioz, egiten duguna da, eraikinetan ez sartu. Eraikinetara sartzen dugu animalia. Gara sartzen. Ez gara sartzen ez bada animaliak zaunka egin duela, oda, irazi digula biktima bat egon daitekela, ezta? Animaliak topatzen duenean usaina, egingo du zaunka, beti egiten duen bezala. Orduan, bueno, printzipioz hori ikusiko dugu. Izkutatu dugu persona bat, zulo batean, eta ikusiko dugu ongi erantzuten duen. Katuk hondakin artean lanean dihardu. Bueno, ikusten duzunez, nagusiak egiten duena da aztertu leku guztietan egon den edo ez den. Eta eramaten du ezker eskuin. Berdin, leihotatik, nola atetatik. Horregatik behar ditugu saltari onak. Orain ikusten duzu, ezta? Leiho hauek nahiko bajuak dira, baina leiho altuak balira, eskatu behar diegu, venga, pasa, txum, salto, behar ditugu zakur ertainak, oso harinak, saltari onak, gero espazio honetan hori abantaila delako.
Ja, urduri jartzen hasia da. Bai, Nabaritu du zerbait. Bira, ja, hartu du. aurkitu du, ez? Txakurrak zaunkaren bidez adierazten du non dagoen aurkitutako pertsona. Gero, biktima kortzetakoa ematen dio sari gisa. Oso ondokatu, zu bai zarela txakurra ausarta. Bueno, lehendabiziko gauza, zauria. Bai. Zuk orain begiratu ongi, aber Soldatu. hanka hori nola duen. Eta gero, bueno, gutxo gora bera ikusi duzu, zu zer horrek ere egin dezakezu. Historia da, hondakinetan, ibildadin kezkari gabe. bezala. Ongi ikusi dute, ongi ikusi duzen, sartu da, ongi, azkar, ongi. Beraz, segi bide hortatikan. Problema gehiago duzu zuarekin. Aurrekoan ikusi genuen, zuarekin Bai. pixka bat atzera egin zuela, Bai. bereziki landu hau, eta jazta. Bale, Oso ondo. bueno, horrengo astean gehiago, Tori, hartazu hau? Tarek, gaur, irabazitu Nafarroako erreskate zakurren taldean egoteko postua. Asko saiatzen da, eta seguru laster, bere lana ezinbestekoa izango dela benetako salbamendu egoeretan.